eurek beharrutik ta geukanpotik, salto egin daigun, salto. Espetxealdiari gehituriko mendekua, isolamendua, noiz utziko dio Madrilek, presoa pertsona gisa suntsitzea ahalbideratzen duen isolamenduko bakartze egoerak agintziari bada? Espetxe politika honekin amaitzeko beharra dago. Preso den pertsona gaixo batek aldi berean egin behar dio aurre gaixotasunari eta kartzelari. Horrela bizi behar dute 11 euskal preso politiko. Pentsa dezagun espetxea eta espetxe politika ankerraren zigorpean egonez gero, zer nolako muturreko egoeretan bizirautera kondenatzen dituzten presoa eta bere senideak. Eta lanean jarraituko dugu denak etzan eta bizirik izan arte. Beraien eskubidea delako, larriki dauden preso guztiak etzela. Dispersioa, tortura eta dispersioa hitz sinonimoak dira. Dispersioa estatu arrazoia da, boteretsuen erabakia. Etorkizunak egiari begira, epaituko duen ziurtasunarekin, eta dispersatuak hain bakarrik senti ez daitezen, hauek denak salatzen ditut, eta askatasuna ematen diet nire hitzei. Gizalegez dagokie, euren senide eta lagunen ondoan bizitzea. Baina Euskal Herriak horrelako zigor luze eta anker bati urtetan aurre egin ahal izan badio, milaka herritar saretuta daudelako da. Erantzun diezaiogun gorrotuari eta zigorrari maitasunez eta elkartasunez.